da iraian 8 eta 9, astebukera honetan. Larunbatean izango diez bi partido, Laurak eta Laurdenetan Elena, Aloñamendi Udan kontra, eta Seiretan bigarrena, Mondra Bergaran kontra. Larunbateko bi partiduak, danik izango da sarrera, egongo diez rifak, soskeratuko da otarra bat, gauza ezberdinekin, eta sosketa ordua izango da gutxi gora bera bigarren partiduko deskantzuan, Mondra eta Bergaran arteko partiduko deskantzuan, eta gero igandian ospatuko da finala, bi irabazlien artean, arratsaldeko 4etan, beste bebai doainik izango da sarrera, eta bebai egongo da sosketa bat beste otarra ezberdin batekin. Eta, jendea anima hau etortzera, ikusteko herriko taldia eta baita inguruko taldiak zelan da zen. Bergara irian, Mondra ikusi zen, ondion bizkat ritmo faltan dauela, baina gauza positibo asko ikusi zien, bigarren zatian ikustu bastante mejor usala itzuria, eta hau da bebai, ikusten da pretemporadako partide bat izan zen, bastante gogorra, baina itxarak nahi gukigeik Mondra taldiakin aurten ikustu temporadako litzi izango dara. Azte bukerantan azten diez nesken lehen taldia, bigarren mailako taldia ia ligako partidua, aldaketa askoko taldia da Mondra, ze baja bastante garantzitsuak egon diez, arroa izpak itxi daue, txabe bezlau, eta baina etorri da jendia Ibarretik, eta nik uste dut nivel nahiko politzai egongo dela urten, ikusi zan lehenko partiduan oi hartzunen kontra, amistosuan itxura bastante politzai zabila, bat eta labira basita gero, eta aurrek urteko errepikatzia ez da erreza izango, aurreko temporada oso nahi izan zen, nik uste dut aukera nahiko daukora salbatzeko eta temporada politzaitzeko.